jardunaldi oso interesgarriak Barakaldon antolatu dituztenak, Empower Berlin deiturikoak. Ohitura dute beste hiri batzuetako ekintzaileen istorioak hartu eta Barakaldone aurkezteko emakumeekin elkarteak antolatutako jardunaldia da gainera, eta gehiago jakin nahi dugu, eta bertako presidenteari esan diogu, gurekin egoteko egunon Euskadin, Miren Lauzirika, Miren egunon. Kaixo, egunon. Aizu, aurten Berlin da gaia. Zerkin egin duzu topo, begira da Berlinen jarrita? Ba, bueno, Berlin oso hiri berritzailea da, eta bueno, bertako hiru emakume etorri dira gurera, Berlin Bizkaia jardunaldi hauetara, Empower Berlin Bizkaia, eta lanerako trebetasunak eta kompetentziak emakume ekintzaileei zuzenduta, ba, bertan zerri buruz hitz egingo dugu, hitz egingo dute berrikuntza, estrategia eta tresnak eskuragarri guretzat, ezta, azken finean enpresa handietan transmititzen den jakituria hori ere guk gurera ekartzeko eta horrek gure ahalduntzea errazteko. Asko aldatzen alda hiri batetik bestera, emakume ekintzaileek dauzkaten aukera, proiektu gainuntzekoak? Ez hainbeste, egia da Berlinen, ba, teknologia arloan nahiko punta-puntakoa dela, baina ez hainbeste emakume ekintzaileok ditugun erronkak, hori ez da hainbeste aldatzen. Baina bai interesgarria iruditzen zaigu inspirazioa. Beste hirietako, ba, bidaiean zoazenean bezala, ez da, enpresa bidaia bat egiten duzunean, beste realitate batzuk ezagutzeko, ba, hori egin nahi dugu, baina aldrebez, ez da, eta horretarako Bizkaiko Foru Aldundia que babestutako programa hau daukagu martxan, ez da, ba, beste hiri batzuetako emakumeak etortzeko eta ba, ideiak emateko, azken finean beraien tresnak eta beraien pentsatzeko modua guri zabaltzeko. Hain justu, ona ekarri duzuen izlarietako bat hezkuntza finantzioari buruz arituko da, eta ekintzailetasunaz hitz egiten dugunean, beti Miren, xoxe zaritzen gara, ez da, finantziazioa lortzeko zailtasunaz. Hor ere badago hezkuntza? Leita amatz etorri da bai gurera horri buruz hitz egitera, zeren genero ikuspegia txertatu behar da baita ere ekintzailetzan ekonomiari buruz adi garenean. Eta hor bai egia da, badela adibidez, ba, bueno, soldata arrakalari buruz hitz egiten da asko, baina arrakala ekonomikoa ekintzailetzan ere badago, eta hori murriztu eta bukatu behar da. Bai? Ba, Miren Lauzirika, eskerrik asko, tartetxo bat egiteagatik, mila esker. Zuei.